Batzuetan, batek, denbora gelditu ote den sentsazioa du, eta ez da pila ez da bateria ere. Denbora gelditu egiten da. Batzuetan gainera, atzerantz egiten duela dirudi. Batzuek, denbora kontrolatu nahi dutela dirudi, garai ilunagoetara itzuliz, inork itzuli nahi ez duen garaietera atzera eginez. Baina denbora ezin da gelditu. Saiatuko diren arren, eta batzuetan kontrakoa dirudien arren, denbora ezin da gelditu. Jende asko dabil lanean, denborak martxan jarrai dezan, gauzak alda daitezen lanean, krudelkeria errepika ez dadin lanean, eta etorkizuna mundu guztiarentzat hobea izan dadin lanean. Zuotako batzuk dagoeneko ez zaudete, hain zuzen ere, denbora ezin delako gelditu. Baina gurekin jarraitzen duzue, gure gogoan zaudete, zuek hasitako bideari ekin diogulako. Behin eta berriz heltzeko jendea beti dagoelako prest. Hilabete amaierara iristeko zailtasunak dituzuen hoi. Egun bat bai eta bestea ere bai, arazo berdinak sufritzeaz kokoteraino zaudeten hoi. Urtero, milaka kilometro egitera kondenatuta zaudeten hoi. Bizitza, hobe baten bila, ziurgabetasunez beteta, gugana heltzen zareten bizilagun guztioi. Ez dugu, denbora geldi diezazueten utziko. Lortuko dugu. Gure aurretik zenbait pertsonek egin zutenagaitik lortuko dugu. Merezi dugulako lortuko dugu. Ama hizkuntza euskara dutela jaio diren belaunaldi arabar berri hoiengatik. Araba berri honetako euskaldun zaharrengatik. Oraindik oso txikiak izanagaitik ere, gaurtik dagoeneko eurak direlako Euskal Herriaren etorkizunaren gidari. Azken finean, denborak aurrera darrai, eta inortxok ere ezingo du denbora gelditu. Aria ez da eten, badugu soka, baditugu pilak. 2018an ez da denbora geldituko. Urte berri on.